Eta alata gutxiz ere, bildurre eukitzeko moduko gu mutrikun, herri txikixe ezaeran, mazarretxara eta mainela, euskeria... Eutsitzen dugu, eutsi. Asko mantendu gendun. Bai. Zate, jute zinean eskola, las hijas de la caridad, menos mal que eran de la caridad. Palo, Menos mal. Jo. Kontao. Maña. Emate zegoelako egurra sako, erdera zein behar, da. Zu jute zinean etxetik euskeraz, zu erdera zela jakingo zen du. Baina monja jotea bien. Moja? A ver, salieron. Bueno. Solo María. Ematen zizun bat, esku zabaltzabelei da, bigarren ematen zizun normak. Fast! De rebote. Dara zian zor. Dan zorri puta batzu zian. Zorri xo. Más malas benetan, Ta moja. Igual batzuk gainera euskaldunak izango ziren. Ba, asko. Guri ematen zegoen egurraz Donostiarra zan. Donostiarra, sí. Toka. Donostiarra. Zema bide? Zor Maria. Ni zema gogoratzen naiz. Zer nik harrapatuko baneko hain. Izango nioke 15. Baina zine harrapatu. Ez dut. Egizia da, danok gerria txarra, eta ondoriok guak ere txarra. Eta pixka-pixka aztema zinen galdezka, eta gauza jakin nahi horrekin... A ber, zirek, ez txiki zein. Beldurra, zua beldurra. Ume batzuk jotie, euskaraz egitearen eskolan. Eta eraztuntxu eman da. Hori ezagutu duzue? Bai. Pa kontau hori. A ber, erderaz, euskaraz etxe behar gendun, ematen zegoen, bestela, sumia... Bai. Edo bestela? Eraztuntxu bazan, y esto, para la que hace en euskera, para que habla el vasco. Qué malas. Eta Manolo... Eta ze pasatzen jakon eraztunarekin geratzen zelari? Ba, erderaz enbiatzoala, baina erderaz pentsatuzuk, etorri, trampagaletik eta unzamiela horra, eta zela gozen erderaz, gure etxile zen duen entzuten erderaz, da guk erderaz, bai, bueno, gero jungina gutxika, baina alare, ni dakaten ondio, rekurdoik okerren aurkua zen, egunero Karazol kantatu egin duela con las monjas. Negua beguntaken. Nire ardin gaztio zarrazean, Cara al sol. Si, ahol dio. Te eskerrak? Eta Manolo, kartelakin da... Ze kartel? Ba, eze benean etxematzen behin zoze okerkein bat, euskera zik zitzeman, erdeko kalien, Kartelakin. kartelekin ipini, por tonto o por no sé qué, eta... Eta hori gutxi gora bera zen bagarren urtien. Hori? Ba, Manolo... A ber... Bai, hori... Eskoldu zinezu... A ber, bertan maikan jaixo, eskolan, 6 urtekin, 7 urtekin, 8, 9, 12 urte arte, 13 urte arte. 64an onin joko hola. Bai. Eta ni hau baino 7-8 urte gazteago naiz, eta nik ere, vamos, hostiak izautu ditut eskolan, baina... Zu monjenak ez baina. Ez, nik gizonezkoena. Bai, nik ez... Eta luze arte, ba, igual 10 urte, ba, zuk izan duzu 3 ba, 3 Bai. A ber, nik uste dana kontesto batien zabala dena, ez? A ber, gerria, isiltasuna gurasu, atxon amonak, dana gurasu isiltasuna guara joan, eta dana, da zan, estu da, eta joan guera zinen beti, euren arrastrotik. Eta pixka tertetzen emazen duen, eta honba, zata baina zela posible, hau. Ni natorra ikastea, eta zu niri egurre ematen diazu zer dan lata. Hor danak ez zinen zan orduan. Baina gaur egun, hombre. 79 urte arte, ziur, nik 10 urte nauken arte. 79 eskolan, 79 urte arte, hostiak, baina... Eta esan ez maixu, zan maixu ez ziren zuriak. Impresionanteak eta hori formación del espíritu nacional eta hori... Zuek ere bai ez? Zuek berdin. Baina ez que importantea da, oingo gaztiek entzute, hau. Baina ez dute sinisten, kontatzen izu bai. Ni saiatzen naiz, daukau biloba ez? Ez da sinisten. Zua eta aritza. Zua daga 9 urte, esaten askotan. Kontau amona eskolako gauzak. Kontau eskolako gauzak. Zer dio, zuk utezunik gogua dagoatela eskolako gauzak kontatzeko. Zuek gut izaten bezala gustora ikastola gujuten gineala. Guz gineakuten ikastola gustora. Ez amona, zera jungo ginen ikastola gustora ba? Ez bagin duk izan, gauza bat erotuzten arpeko ematen segunda. Olo! Euretzako hori da, pixkat, anormala da. 9 urteekin ezin da, sinatu. Ez da malaukin ez da sinisten, baizea. Ez da,